Ni itsasolak piur naiz, Arantzadi ikastolako ikasle ohia eta batxilergoko lehenengo promozioko kideetako bat. Nire familixak eta beste 11 familixak, 11 ikasle bakarrik hasi ginen, izeben apostu garrantzitsu bat. Sasoi hortan arriskuan, ilegal egoera baten egon ginen urte betez, nesan ofiziala eta gure maizak, eskolako maizak, zeren urretxuko ikastola bat, enan genden matrikulauta. Eta hezkuntzako inspektoria etorri behazan nian, jakin nintzen ginuan bizperan, egunean bertan urbanua hartu eta joaten ginen. Gure maizan jarri eta eguna ogoiza bentzetan pasatzen ginuan. Eta arrezkero be handin ginu zen lagunak urretxuko jentiakin. Eta gure harremana irakasliekin bezan oso gertukoak. Kurso bukaeran gainera egiten ginuan afaixa. Ikasliak, gurasuak eta irakasliak dano batera. Gero auki ginuan azken bidaia be izan zen asko markau dauzku danoi. Garai hortan gure beste lagundana joatezian Belgika eta Holandara, gu Pirineotara, mendira. Eta joan ginen, izan zen 10 eguneko bidai bat, ez duguna azten inu. Horren moduan beste gauza asko, ez? Nik oin ama moduan ikastoliak zen moten daben ausolana, ez? Nik nire etxian bizi izan dut, nire gurasuak belan egin zeben ikastolian alde, nik indot eta ikusten dut ondiok hori mantentzen dela, ez? Hori eta euskaldun esentzia be bai. Oso importantia dela niretzat, eta hori bizi inbia da. Neure seme alabak eukiko balebe, nire euskaten oroitzapen erdisa, pozik. Osea, bai, nik daukat, motxilia bete-beteta, pozik.